Inolan foto bat. Jap. Utziko zenioke anieri zu makillatzen? Bai, hori beti niri bakarrik berak makilletezte. Ingo txunik, oi? Venga. Utziko zenioke jaizari zu makillatzen? Bueno, zakitnik pa. Baina, ni makillotzu lehenengo bidera zure bizo osoan, Egizena. Berak makillatzen da, berak ebaizten ulie, lehenengo biderra, da holan amaitzun naben. Venga, jai, bigarrena. Gogoan duzue norri izan den sekula izan duzuen bezerorik txarrena? Nik esan bihot, bai. Bezerorik txarrena bai. Bai, ni badakit nor. Bueno, ez dut esango izena. Bai, akorretan gara. Akorretan gara, bai. Bai. Gogoan duzue zein izan den ekitaldi batean egin duzen hankasartzerik handiena? Ez que hankasartza asko inguruz. Baina handizena, igual, azkenengo bodan, bai, elastunek. Bai, de repente ja eskontzen hasi ziren, eta de repente erastunek, eta erastunek egon ziren, gela baten, gero tope genu zen, Baina bai, izerdize bota gero zen. Bai. Venga, jai, azkena. Askotan, aserretzen zarete. Egunero. Normala da, aserretute egotie, ez barreka egotie, baina, bueno, gero aizta gara, eta en el fondo nos queremos mucho. Ordu beten pasaitzeago, gero. Bai. Nori ez zenioke utziko neguetzean lo egiten. Nori ez? Ni badaki norerik. Baina izingo esan bez. Nik ez daki norerik. Nik esango txugero belarira. Bale. Imaginetan dut, norri izan dik. Baina ez da, amaitzu die. Amaitzu die, pregunta guztiak guzti. Geixau nahi guz.